Gozari papoa bai, eta egun osoa guai. Gozari papoa bai, eta egun osoa guai. Gozari papoa bai, eta egun osoa guai. Gozari papoa bai, egun osoa guai. Gozari papoa bai, eta egun osoa guai. Gozari papoa bai. Guai. Gozari papoa bai, eta egun osoa guai. Gozari papoa bai, eta egun osoa guai. Gozari papoa bai, eta egun osoa guai. Guai. Gozari papoa bai, egun osoa guai. Gozari papoa bai, eta egun osoa guai. Gozari papoa bai, egun osoa guai. Gozari papoa bai, egun osoa guai. Gozari papoa bai, eta egun osoa guai. Gozari papoa bai, eta egun osoa guai. Gozari papoa bai, eta egun osoa guai. Gozari papoa bai, egun osoa guai. Gozari papoa bai, eta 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 egun osoa guai. ¿Qué pone ahí? ¿Qué pone ahí? A ver. Gozari bai, papoa, eta egun osoa guai. Esa Hiru. Gozari papoa bai, eta egun osoa guai. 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 Gozari papoa guai, eta egun osoa bai. Gozari papoa bai, eta egun osoa guai. Gozari papoa bai,